datutzat emango dugu, eskerrik asko, eta espero dut, zuen guztikoa. Irunek, arretzalde hone, Irunek lehen komentatu daban moduen, bada basmoa, erriko APT sortzeko, nolabait poesia txoko bat edo danok aukera izan dezagun, bertatik pasatzeko, ikusteko, sortzeko, probatzeko eta hori dana, ezta? Eta nik uste dute gaurko oso polita izan dela, ze egondan publikoa izan da, badaude gaztetxo eginen da hauz, beste adin bat 20 urtekoa bermen da hauz, beste bat egin gehiago da, nagusiagoa bai, danetariko izin da, eta nik betzaten dut hau dala aberatza. Guztau datu ezueri, zelako goza ezberdin ez da, bai ba, Eta, bueno, hau Ibai dator, lemoati dator, eta, bueno, falta gotxu beharko gogo, agatiri eskenite, bale? Yeah.